egunkaria epaiketa ekimen taldeak sei euskal artisten artelanak eskuratzeko aukera eman du egunkariaren kontrako epaiketaren diru gastuei aurre egiteko diru laguntzaren truke. Nekane Oiarbide taldeko kideak dio, helburua ez dela artelanak saltzea. Gure ideia etzen kuadroak saltzea. Hori oso garrantzitsua eta importantea da. Gure helburua da diru laguntza lortzea. Eta gero kuadroaren bitartez, kuadroa da guretzako sari bat bezala. Diru laguntzaren kopuruaren arabera, artisten artelan grafikoak eskuratu aldira. 200 baino gehiago, edo gehiago. Hau da, eman dezake 200 da 45. Orduan lortzen du Xabier Egainaren irudi bat. Hortikan aurrera pauso txiki bat ematen badu, eta sartzen baditu 300 edo gehiago, lortzen du aukera bai Koldobika Jauregi, bai Zumeta, bai Xabier Morras edo Lazkanoren obra grafiko bat. Eta hortikan aurrera 1500 edo gehiago sartzen baditu, orduan lortzen du Nestor Basterretxearen 4 obra grafiko. Diru laguntza handiak saritzen dituzte artelanen bidez, baina horrek ez du esan nahi diru laguntza txikiek garrantzirik ez dutenik. Guretzako oso importanteak izaten ari dira. Ikusten ditugun sarrerak kajorren bitartez 10 €, 20 €, 40 €, horiek asko daude eta oso importantea dira. Ekimenean parte hartu duten artisten jarrera ona eta baikorra izan da hasieratik Oiarbideren esanetan. Jarrera izan baikorra bat batean, esan nahi dut ez da zalantzarik ere. Gertatzen dena da hemen artista asko behar zuten egon behar bada. Gertatzen dena da guk estrukturarik ez dugu hainbeste obra kudeatzeko. Eta orduan obra grafiko horrengatik egin genuen, ez? Orduan, claro, zuk sartzen baituzu beste sei artista, obra ikaragarria bihurtzen da eta hori kudeatzeko ez da erresa. Baina ni badakit, batek baino gehiago, deitu dutela esan zaizu, ni presnengoen ere, ez? Ni ere presnengoen. Laguntzaren emaileek, artelan originalen kalitateko kopiak eskuratzen dituzten. Baita artelanean erabilitako teknikaren argibideak ere. Danak daude firmatuak eta numeratuak. Orduan, denok dakigu, 100 baino gehiago ezin dilera egin, eta noski, hor bukatzen dela edizioa. Artelanak bilekutan daude ikusgai. Donostian Wine Zentroan, Arratzaldeko 6:30-etatik 8:30 bitartean, jaiegunetan salbu. Bilboko kafean txokian berriz, noiz nahi.